Ongi etorri ikusentzuleok, gaurkoan areto futbola izango dugu hementxe, Aupa Telebistan, emakumezkoen udaberriko txapelketa eta gaurkoan Ordizia eta Antiguoko izango ditugu aurrez aurre. Aipatuko dugu, denboraldia hasi besterik ez dela egin, jardunaldi bakarra jokatu dute orain arte, hau bigarrena dugu, Ordizia bigarren postuan izango litzateke sailkapenean, Antiguoko lehen postuan, baina esan bezala, bigarren jardunaldia besterik ez dugu, beraz ez da ezer esanguratsurik. Aurreko partidan Ordiziak 3-0 galdu zuen Laskorainen aurka eta Antiguokok 0-7 irabazi zuen Anoetaren aurka. Beraz, partida esango dugu, bi sailkapenean lehen bi postuetan dauden taldeen artean izango dela gaurko neurketa. Hortxe ikusten ditugu Ordiziako jokalariak eta hortxe orain aipatuko ditugu, bosteko aipatuko dugu, Ane Garmendia izango dugu Ordizian, Ane Alonso, Miriam Arana, Oiane Zubiria eta Ana Riera. Horixe izango da hasierako bostekoa. Eta bestetik Antiguokoren partetik hasierako bostekoa Haizea Fernandez, Arantza López de Turiso, Miriam Prados, Adriana Carcedo eta Maialen Goikoetxea izango dira. Horixek bi taldeen bostekoak, esan bezala, hemendik gutxira hasiko den partida, Ordizia eta Antiguokoren artekoa. Hortxe ikusten ditugu hizketan Ordiziako jokalariak. Segituan hasiko da partida. Eta hortxe doaz bi kapitainak zozketa egiteko. Esan dugu, denboraldia hasi besterik ez dela egin, oraintxe lau egongo lirateke taldean, Antiguoko lehen postuan eta Ordizia bigarren postuan. Beraz, lehen bi sailkatuen arteko partida ikusiko dugu gaur. Eta hemendik irabazten duenak, lider jarriko da, hortxe bakarrik, 3 puntu gehiagorekin. Segituan hasiko da, Antiguokok aterako du, Antiguokok jarriko du baloia jokoan, ea epaileak adierazten duen partida hasiera. Hortxe, eman zaio hasiera partidari, Antiguoko baloia mugitzen orain. Berreskuratu du ongi, Ordiziak baloia, aurrera, ondo moztu. Hortxe ondo bilatu pareta, baina ezin izan dute jokaldia amaitu. Ordiziarentzako izango da alboko sakea. Hortxe atera du Ordiziako jokalariak. Hortxe aukera izan dezakete. Ondo defentsan Antiguoko, baina bola aukera izan daiteke Ordiziarentzat, ea ez du aurreratzeko aukerarik izan, eta ateko saka izango da. Sí, ha dado un rato, Jarri dute baloia jokoan, Antiguokok orain, hortxe ondo ireki, ezker hegalera, pareta bilatu nahi zuen, baina ez du lortu, eta Ordiziarentzako izango da baloi hori. Eta ikusten ditugu, Ordiziako jokalari bi behintzat, maskariarekin jokatzen ari direla, nahiko bitxia, baina hortxe. Ordiziak atera du baloi hori. Orain laguntza eske, oraintxe erdian bilatu, berriro ere atzera, honek aurrera bota, baina luzegi atezainarentzat izango da baloi hori. Hortxe motzean jokatu du. Epa, baloiak alde egingo dio, bai, Ordiziarentzako izango da alboko sakea, baina ez, epaileak Antiguokorentzako eman du. Lehen minutuak, pixka bat nahasiak, agian Ordizia esango genuke pixka bat hobeto atera dela, baloi asko galdu baitituzte Antiguoko jokalariek, eta oraintxe beste baloi galdu bat gainera, alboko sakea izango da Ordiziarentzat, baina partida orekatu, oraintxe hasi besterik ez da egin, eta huts markagailuan. Orain presioa altua da Antiguoko jokalariena, ea zer ateratzen duen, epaileak ateko sakea izango da Ordiziarentzat. Esan bezala, hor ikusten dugu, kuriosoa, honetako ez, Ordiziako, barkatu, Ordiziako jokalari batzuk maskaria jarrita ari dira jokatzen. Eta hortxe orain, Antiguoko baloia atera nahian, ez du lortu, Ordiziarentzako aukera izan liteke, baina geldiketa ona, orain beste aukera bat izan dezake, jaurti egingo du, ez du jaurti, Antiguokok baloi hori ateratzea lortzen duen, alboko sakea izango da, kanpoko taldearentzat. Hortxe lehen aukera izan du Ordiziak, baina ondo atera du atezainak. Baina esan bezala, lehen minutu hauetan esango genuke Ordizia agian zertxobait hobeto dagoela, baloi asko galdu dituzte Antiguokoko jokalariek. Baina, bueno, ikusi beharko. Hortxe orain baloia atera nahian, Antiguoko atzetik. Ondo sartu nahi zion hor baloia. Paralela horrekin, baina ez du lortu. Hortxe alboko sakea, atzera. Zabaldu orain ezker hegalera, baina baloi hori berriro ere kanpora, baloi asko galtzen ari dira Antiguokoko neskak. Ez dakit urduritasuna izango den edo Ordiziaren lan ona baita ere noski. Hortxe baloia mugitzen, kontuz orain presio altua da Antiguokorena, falta ez du adierazi. Eta alboko sakea izango da Antiguokorentzat. Eta bueno, hortxe ikusten dugu Ordiziako entrenatzailea, bueno, kexu, faltarik, ote zegoen hor. Antiguokoren presio altu horretan. Alboko sakea, hortxe atera du Antiguokok, ondo lapurtu Ordizia baloia orain, hortxe doa, aukera izan liteke, jaurti egingo du, eta gola! Hortxe iritsi da Ordiziaren lehen gola, partidaren 5. minutuan, Ordiziaren gol ona, berriro ere baloi lapurtu bat, berriro ere Antiguokok baloia galdu egin du, eta hortxe iritsi da lehen aukera. Hementxe ikusiko dugu presio altu horretan. Alboko sakea, atera du Antiguokok, baloia galdu egin du, Ordiziak ondo berreskuratu, eta hortxe bera bakarrik. Aukera izan liteke, jaurti egingo du, eta gola! Hortxe iritsi da Ordiziaren lehen gola. Partidako lehena iritsi zaigu, Ordiziarentzako 1-0, eta beste baloi galdu bat. Antiguokorentzat, orain Ordiziarentzat izango da baloi hori, alboko sakea. Eta esaten ari gara, partida hasiera honetan behintzat Ordizia sendo dabil, lan ona egiten, eta Antiguoko pixka bat hor, ez dakit baloi asko galtzen ari da, ez dakit urduri edo zergatik izango ote den, baina berriro berreskuratu Ordizia baloia orain, aukera izan liteke, oso ona hori, ea, luze egin joan, bai, alboko sakea izango da, Ordiziarentzat. 1-0, Ordizia irabazten orain, alboko sakea hortxe atera, motzean, zabaldu, pixka bat atzera, ondo egin du hor blokeo hori, baina Antiguokorentzat izango da baloia eta aldaketak egingo ditu Antiguokok, ikusten dugu hiru jokalari aldatuko ditu, ia jokalari guztiak, eta ea, pentsatzen dut entrenatzaileak zerbait aldatu nahiko duela, baloi asko galdu dituzte, eta ikusi beharko da aldaketa horiekin zerbait aldatzen duten. Berriro ere, baloi galdu bat, kanpora bota du, eta baloi hori Ordiziarentzako izango da. Hortxe, ea, orain presio altua Antiguokorena, baina kanpora irtengo da baloi hori bai. Alboko sakea, hortxe, Ordiziak aterako du, ondo erdira, berriro ere bueltatu, atzera baloi hori, kontuz orain Antiguokoren presioarekin, berreskuratu egin du Antiguokok, gol aukera izan liteke, baina kanpora bota du. 7 minutu jokatu dira, 1-0, Ordiziarentzako ikusten ditugu, maskariarekin jokatzen. Arraroa, baina, bueno, ez dakit erosoa izango ote den, baina, bueno, hortxe aukera Antiguokorentzat, aukera polita da, jaurti dezake, eta ondo, eskerrak kontrolatu duen baloi hori, atezainak. Ordiziko defentsan jo baitu baloi horrek, eta, bueno, kasu horietan oso ondo atera dira orain presio horretatik Ordiziako jokalariak, ederki bigarrenera, eta gola! Bigarren gola Ordiziarentzat, oso jokaldi ona, ederki lapurtuta baloia, ederki atera dira Antiguokoko presio horretatik, bikain bigarrenera, eta bera bakarrik oso ondo. Oraintxe aldaketa ikusi dugu hor, aldaketa bizia eta hortxe errepikapena, Ederki pasa dio, eta hortxe bakarrik atezainaren aurrean ederki definitu du 2-0ekoa jartzeko markagailuan. 2-0. 2-0 eta itxura askoz hobea ematen hasiera honetan behintzat etxeko taldea. 8 minutu jokatu dira, 2-0. Eta orain Ordiziarentzako baloia bait berriro ere. Hortxe atzean ikutzen. Ireki ez, atezainarekin jokatu du. Henek motzean jokatu, orain luze, baina Antiguokok ez du lortzen jabetza luzerik, segituan galtzen du baloia, aipatzen ari gara, partida osoan zehar segituan galtzen dituela. Lehen gola hortik etorri da, baloi galera batetik, bigarrena ez, baina bueno, aukera asko ematen ari zaizkie Ordiziakoei horrelako jokaldietan. Berriro ere, galdu dute baloia. Eta orain Ordizia jokatzen atzetik. Ondo sartu dio baloi hori, baina ez dira ulertu eta atezainak, baloia kanpora ateratzen utzi du eta Antiguokorentzat izango da motzean jokatu duena. Ea, espabilatu beharra dute pixka bat Antiguokoko jokalariek, 2-0 eta, bueno, jokoan ere Ordizia esango nuke nagusi dela momentuz. Alboko sakea izango da Donostiako taldearentzat. Hortxe distantzia eskatu du. Eta hortxe aterako du, eta seguruna bigarren zutoinean jarri. Baina atera eginda edo, bai, atera eginda edo, ez dakit. Edo agian errepikatzeko eskatu du, distantzia hori ez dutelako errespetatu. Eta hortxe aterako du, orain bai, bigarren ez, jaurti egin du zuzenean, baina, bueno, ez zen txarra, jaurtiketa ez zen txarra, baina geldiketa ona. Ordiziako atezainaren, Ane Garmendiaren geldiketa ona. Kapitaina Ordiziako talde honetan. Eta hortxe kornerra izango da Antiguokorentzat. Eba, jaurti egingo du, seguruenik kanpotik, keinu egin du, ez du ondo jaurti. Eta Ordiziak berreskuratu, ea lortzen duten baloi hori ateratzea. Bueno, orain presioa ez da hain altua Antiguokorena, beraz ateratzeko lasaiago ibiliko dira. Ea rotatzen hasten diren hor. Orain lapurtu Antiguokok ondo baloi hori. Hor du, pase bikaina egin du hor. Ea bigarren zutoinera sartuko du, baina ara, ara, ara. Eta bere atean ja sartu du Ordiziako jokalariak. Bigarren zutoinera ondo bidalitako baloia zen, baina pasea, bueno, intentzioa ona zen, pasea ez da ona izan, baina bueno, zorte txarra izan du Ordiziako defentsak, eta bueno, defentsak bere atean sartu du baloi hori, eta bueno, 2-1. Behar zuen Antiguoko behintzat, horrelako gol bat partidan sartzeko, ze jokoan eta emaitzan bietan nagusi da Ordizia, esango dugu. Eta hortxe orain jokatzen etxeko taldea rotatzen hasi dira. Ea zerbait bilatzen duten. Hortxe eskuino galera ireki, ondo lapurtu orain Antiguokok. Bueno, badirudi pixka bat esnatzen hasi direla, Donostiarrak. Orain Ordiziarentzako baloi hori, atzetik. Hortxe eskuine galean jokatu, ireki. Berriro ere atzera egingo du. Eta hortxe, hasiko dira rotatzen, aukeren bila. Hortxe, ederki sartu, goitikan, baina kanpora joan zaio baloi hori. Eta Antiguokorentzat izango da baloiaren jabetza. Partidako lehen 12 minutuak, jokatu dira, 2-1, esango dugu. Hasieran Antiguokok baloi ugari galdu dituela, oraindik ere ari da, pixka gutxiago, baina bueno, baloi asko galdu ditu hasieran. Ordizia nagusi jokoan, esango dugu, askoz ere hobeto atera da, partidan sartuago. Baina bueno, orain, bere atean sartu duen gol horrekin Ordiziako jokalariak, agian esnatuko du Donostiako taldea. Eta ikusi beharko ze erreakzio izaten duten, bai etxekoek baita kanpokoek ere. Hortxe aukera, jaurti egin du, baina ondo eskuetan hartuta baloi hori Ane Garmendiak, eta hortxe motzean jokatu du Ane Alonsorekin. Hortxe errepikapena, jaurtiketa ona, baina eskuetan ondo hartu du Ane atezainak. Hortxe Ordiziarentzako aukera izan liteke, lapurtu egin du, orain Antiguoko du baloia, bakar bakarri da, munduaren kontra. Eta ondo berreskuratu, orain, Ordiziak bakar bakarrik zen, Ordiziako, barkatu, Antiguokoko lau jokalaria, lau zenbakia. Eta hortxe, Ordizia hirugarrenaren bila. Bikaina, baina pasea txarra. Ondo atera da, defentsaren presiotik, baina hortxe, alboko sake Antiguokorentzat. Ireki orain ezker galera. Eta hortxe rotatzen hasiko dira, oraindik ez. Eta Antiguokorentzat ez, Ordiziarentzako izango da, alboko sake hori. 6 minutu, lehen zatia amaitzeko, 2-1, Ordizia nagusi. Jokoan ere esango dugu nagusi dela, baina orain pixka bat markagailua estutu da eta joko aldetik ere Antiguoko badirudi pixka bat pausu bat aurrera egin duela, ez dira galtzen ari hainbeste baloi orain, presioan ere hobeto ari dira, ikusi hor, berreskuratu du baloia. Hortxe da, Ordiziako ez da atera baloi hori. Antiguoko berreskuratu du, atera egin dela iruditu zait, baina ez da atera, epaileak behintzat ez du zer adierazi, eta Antiguokorentzako baloia orain. Hortxe, ikutzen, errotatzen hasi dira, ea, hortxe bilatu nahi zuen erdian, bere taldekidea, baina ez du lortu, ondo itxita zulo hori Ordiziaren partetik. Hortxe ederki sartu erdira, zulo utzi dute hor Ordiziako jokalariek. Eta Antiguokok du baloia orain. Hortxe pasea sartu nahi zuen goitik, baina ez da oso eraginkorra izan. Eta aldaketa orain, Ordiziako taldean. Ea ba. 5 minutu, lehen zatia amaitzeko, 2-1, eta Ordizia orain, baloia mugitzen, alde batetik bestera. Ea, zer bilatzen duten, hortxe, atzean jokatuko du, ez, segi, aurrera doa, aurrera jarraitzen du, ea bigarren zutoina jartzerik duen, baina ez du lortu, ondo bidali du alboko sakera kanpora, Antiguokoko defentsak, eta aukera orain, Ordiziarentzat, hemen alboko sake honetan. Hortxe, motzean jokatu, ea, ateratzerik duen hor, baina atezainarentzako izango da, arazorik gabe baloi hori. Eta orain ikusten dugu Ordizia goran geratuko dela, presioa, bi bikoan. Hor alde egin dio, hor Antiguoko jokalariak, baina ateko sake izango da, oker ez banago. Eta Ordiziarentzako izango da, baloia. Ba, bai. Ba, hortxe, Ane Garmendiak motzean jokatu du. Eta Ordizia orain baloiarekin hirugarrenaren bila. Hortxe. Eskuin galera ireki berriro ere atzean Zierrarekin jokatu. Honek aurrera, aukera polita izan liteke, segurago pasea sartu dio eta ze gola sartu duen Ordiziak hankazpitik pasea bikaina izan da. Sekulako pasea sartu dio Ordiziako Zierreak eta aurrean ere definizioa ikaragarria izan da. Hankazpitik bikain ikusi du tartetxo hori. Antiguoko atezainaren bi hankatartean eta gol polita benetan, bai pasea baita definizioa ere. Ba, 3-1, 3-1. Eta egia esan joko aldetik esan beharra dugu, Ordizia nik uste behintzat hobeto ari dela. Hobeto ari dela hasiera hasieratik. Antiguokok baloi asko galdu ditu. Bazirudien lehenengoa sartu dutenetik, zertxobait hobetu dutela, edo, partidan gehiago sartu direla, baina, hirugarren hori iritsi da, eta orain beste aukera bat, sekulako paret polita egin dute hor, baina ondo atera du orain Antiguokoko defentsak, eta ez da, albotik aterako, ateko sake izango da. Ba, 3-1, 3 minuturen faltan, emaitza ona etxeko taldearentzat, ez hain ona noski, kanpoko taldearentzat. Eta hortxe bikain atera da presio horretatik orain Ordiziako jokalaria. Esango nuke Ordiziako jokalariek kalitate aldetik behintzat nik uste pixka bat, gehiago direla. Gero ere noski taldean jokatu behar da, taldean, jokatzen jakin behar da, batez ere areto futbolean, oso garrantzitsua baita. Elkar ulertzea, rotatzea, baina esango nuke Ordizia nabarmen nagusi dela gaurko partida honetan. Hala ere, epa hor kontuz, asko arriskatu du hor atezainak, pasea ez zen garbia. Hala ere esan bezala, 3-1, edozein momentutan aldatu daiteke hau. Baina ikusi beharko da. 2 minutu orain lehen zatia amaitzeko, Antiguokorentzako izango da baloi hori, alboko sakea. Hortxe motzean atera, ez dute oso ondo atera alboko sake hori. Eta berriro Antiguokorentzat izango da. Bueno. Nik uste dut distantziarengatik edo ez dakit zergatik errepikatuko duten. Hortxe orain bai, bigarren zea zutoinan jarri nahi zuen, baina eta orain txartel horia ikusiko du, distantzia ez errespetatzeagatik. Gogoratu, beti jokalariak eskatzen badu, areto futbolean 5 metroko distantzia utzi behar dela. Eta bueno, nik uste bi aldiz deitu diola atentzio eta beraz txartel horia ikusi du. Eta berriro aterako du, hirugarrenez, Antiguoko jokalariak alboko sake berdina. Ba hortxe, ea, atera du orain, baina ez du lortu, bigarren zutoinera bidaltzea baloi hori, eta beste alboko sake bat izango da, orain gertuxiago pixka bat. Hortxe orain aukera, baina gora bota du, eta gainera, ez dakit nik ateko sakea edo alboko sakea izango den. Ba, atekoa izango da, bai. Ba, Ordiziak aldaketa egingo du, hortxe sartuko da Ane, 4 zenbakiarekin, ikusiko dugu jokaldia amaitzean norengatik sartuko den. Eta orain Ordiziarentzako baloia, lehen zatia amaituko da segituan, 3-1. Eta berriro ere errepikatuko dute alboko sake hori. Edo ez, ba, Antiguokorentzat eman du baloia. Antiguokorentzat. Ez dakit gaizki aterako zuen baloia mugimenduan agian. Bueno, ba, hortxe, atzera atera, ez du oso ondo kontrolatu baloi hori. Ireki orain ezker hegalera, oso ondo atera da hortik Antiguokoko jokalaria, aukera izan liteke, baina punterarekin eman kanpora. 20 segundu. Partida amaitzeko, segituan bukatuko da lehen zati hau, partida amaitzeko ez, barkatu, lehen zatia amaitzeko. Eta hortxe Ordiziak Antiguoko ederki lapurtu orain, baina berriro ere ondo berreskuratu du Ordiziak. Kontuz aukera Antiguokorentzat, ez du bueno, asmatu du, atera bidali du baloi hori, baina ondo atera du Ane Garmendiak, Ordiziako atezainak, hortxe errepikapena, ondo jaurti, baina geldiketa ona, hankarekin. Ba, kornerra izango da Antiguokorentzat. Eta orain alboko sakea. Hortxe alboko sakea Antiguokorentzat. Ezin izan du hortik atera. Orain Antiguoko aukera izan liteke, baina, suabe atera zaio hortik eta hori. Ez du indar nahikoa izan, eta orain ez dira ulertu Ordiziakoak baloi hori jokatzerako orduan. Alboko sakea izango da Antiguokorentzat. Hortxe rotatzen orain Ordizia. Baina gaizki ez dira ulertu, Antiguoko berreskuratu du, orain berriro ere Ordiziako baloi hori. Pixka bat nahasi da orain partida. Hortxe, antolatu nahian jokoa orain Ordiziako defentsa, Antiguoko berreskuratu. Ea, 3-3 dira hor. Ez dute ondo burutu paret hori. Eta ateko sakea izango da etxeko taldearentzat. Ba, hortxe orain rotatzen Ordiziako taldea. Ederki luze jokatu, oso ona pase hori, baina atera egin da, kanpora. Eta kontuz orain, azkar atera du Antiguokoko jokalariak, baina ondo berreskuratu du, bueno, berreskuratu edo kanpora bota. Ordiziako jokalariak, hirugarren gola sartu duen jokalariak. Hortxe ikusten dugu, markamailuan denborarekin arazotxo bat. Nik uste bi zati 20 minutuko direla, baina denbora gelditzen, jokoa gelditzen denean denbora gelditzen dela, eta horregatik nik uste akats hori, baina hortxe kornera izango da Antiguokorentzat. Ondo atera, ondo bilatu du erdia, baina oso ondo defendituta orain Ordiziaren partetik, eta alboko sakea izango da. Ba, hortxe oso intentzio ona zen behintzat, baina pasea ez da hain ona izan. Eta orain uste dut Hutsarte askatu duela, Ordiziako entrenatzaileak. Esan bezala, denboran markagailuan ikusten dugu hutsean dela, baina hori akatsa da. Bi zati dira 20 minutukoak eta jokoa geratzen denean, denbora ere geratu egiten da. Horregatik, hortxe ikusten ditugu orain Ordiziako jokalariak entrenatzailearekin hizketan. Nik uste entrenatzaileak gustora izango dela jokoarekin, 3-1, markagailua ona da, baina joko aldetik ere esango nuke Antiguoko baina gehiago izaten ari dela etxeko taldea. Hemen bai izango dutela lan gehiago aulkiaren alderdi honetan. Emaitza ez baita ona eta baloi asko galtzen ari dira. Entrenatzaileak seguraski, irtenbide bat bilatzen saiatuko da eta ea lortzen duten. Hortxe ikusten dugu, pizarrarekin azalpenak ematen entrenatzailea nola kokatu behar duten baloi ateratzerako orduan. Hortxe esplikatzen ari da, presiotik nola atera, oso garbi ikusten da, presiotik nola atera behar duten, baloia nola atera behar duten Ordiziaren presio horretatik. Eta egia esan behar du, azaldu hau entrenatzaileak, ze baloi asko galtzen ari dira, esan bezala, joko ateratzen dutenean, baloi asko galdu dituzte, lehen gola hortik etorri da, eta ordutik zertxobait hobetu dute, baina oraindik ere baloi asko galdu dituzte alperrik. 3-1, Ordizia aurretik markagailuan. Eta aipatzen ari ginen lehen, hau bigarren jardunaldia da. Lehenengoan Antiguoko 0-7 irabazi zuen, etxetik kanpo, Anoetaren kontra. Eta Ordiziak, baita ere irabazi egin zuen, 3-0, kasu honetan Laskorainen aurka etxean. Beraz, Antiguoko da lehen postuan, eta Ordizia bigarrenean. Lehenengo sailkatua bigarrenaren aurka, gaur hementxe Ordiziako kantxan, beraz, irabazten duenak, hortxe, lehen postuan jarriko da. Bakar bakarrik. 3 puntuko errentarekin. Baloia jarriko du jokoan Ordiziak orain, alboko saketik, alboko lerrotik, hortxe. Kontuz orain, arriskua, epa, ez dira ulertu hor, atezaina eta defentsa falta eskatzen zuen. Ordiziako jokalariak, baina epaileak ez du ezer adierazi. Eta kornera izango da, Antiguokorentzat. Hortxe atera, aukera ona izan daiteke tiroa egiteko, epa eskuan jo ote dion. Bai, bai, horixe. Eskuan eman dio, eta horixe adierazi du epaileak. Ordiziarentzako baloi hori hortxe. Presio altua da orain, Antiguokorena, seguraski entrenatzaileak hutsartean, zerbait azaldu zien honen inguruan, presio altua egitearena. Hortxe ikusten dugu, baloia ateratzeko orduan orain arazotxo gehiago Ordiziarentzat, zailagoa aukerak bilatzea, baina egia esan momentuz ondo ari dira. Hor buelta ematerakoan joan egin zaio baloi hori. Eta ikusten dugu, presio altu horrekin nola berreskuratu duen baloia orain Antiguokok. Baina orain erasoan ere egin beharra dute fundamentu pixka bat Donostiako neskek. Hor, egin dio baloi horrek, Ordiziak berreskuratuko du baloia. Eta hortxe atzetik jokatzen orain etxeko taldea, ondo bilatu du baloi hori, bikain, hortxe bi doaz, bigarren zutoinan jarri dezake, jaurti egin du eta kanpora. Justugatik baina kanpora jokaldi ona zen. Pase bikaina bilatu du erdian. Hor gero jaurtitzea erabaki du, hor bigarren zutoinera ere pase egin liteke, baina jaurtiketa egitearen erabakia ere ez zen txarra. Eta orain Donostiarrak atzetik jokatzen. Hasi dira rotatzen bikain pase hori, baina ez da iritsi baloi horretara. Intentzio ona zen. Eta aldaketa hortxe, Ordiziako taldean. Alboko sakea hortxe atera du. Atzetik jokatzen orain. Aukera Ordiziarentzat, ondo ari da defenditzen Antiguoko eta luze bota baloi hori. Atezainak. Ordiziak berreskuratu baloia. Eta hortxe beste aukera bat izango du erasoan baloia galtzen ez badu behintzat, etxeko taldeak laugarrena bilatzeko. Aipatzen ari gara, presio altua orain Antiguokorena, baina ikusi, hor hutsuneak ondo bilatu dituzte, hortxe aukera izan liteke laugarrena egiteko. Ea, iritsi dira defentsara Antiguokoko jokalariak eta alboko sakea, ez, ateko sakea izango da, ateko sakea. Ba hortxe, presio altua orain Antiguokorena, baina horrek ere bere ondorioak izan ditzazke. Ba, ikusi duguna, horrelako paralelak eta sartzerakoan, ba, presioa altu egiten ari bazara, ba, ondoren hutsunera uzten duzu atzean, eta hori aprobetxatzen jakin dute Ordiziako jokalariek. Hortxe, bikain mugitzen baloia orain bixi-bixi. Ordiziarentzako izango da alboko sakea eta aldaketa, hortxe, ikusi dugu. 10 zenbakia, Oiane Zubiria sartu da jokora. Eta hortxe atera du baloia Ane Alonsok, ondo sartu orain, bikain sartu dio baloi hori, bigarren zutoinan jarri, eta ez da iritsi. Bueno, iritsi da, baina gaizki eman dio baloi horri, ez behar bezala. Eta ateko sakea izango da Antiguokorentzat bikain jarri dio, baloi hori. Bai lehen pasea, baita bigarrena ere, baina esan bezala ez da behar bezala iritsi. Eta orain luze Antiguokok, hori ikusi dugun hori seguraski lehen entrenatzaileak, hortxe pizarran edo azaltzen ari zena, nola atera presio horretatik, nola atera baloi hori bere atetik, seguraski jokaldi hori atera den bezala ez, baina bueno, saiatu behintzat egin dira. Seguraski hori esan bezala hutsartean hitz egindako zerbait dela. Ba hortxe luze berriro ere, baina Ordiziak berreskuratu. Kontuz orain presio indartsua da Antiguokorena. Eta alboko sakea orain Donostiarrarentzat. Hortxe tiroa bilatu dezake, baina kanpora. Urruti xamar. Eta hortxe Ane Garmendiak aterako du, motzean jokatu. Ordiziak aukera izan dezake, eta orain ez dakit aurpegian eskuan edo non eman dion, baina Ordiziarentzako izango da baloi hori. Hortxe jokatzen etxeko taldea. Ireki ondo ezker hegalera orain, ez dira ulertu. Ez dira ulertu eta Ordiziarentzako baloia. Orain, atez, oso ona pase hori, oso ona zen, intentzio ona zen, baina kontuz orain kontraeraso izan liteke Antiguokorentzat. Hala ere bi dira. Ez dute aukera izango kontraerasorako behintzat. Eta baloia berreskuratu du, oker ez banago Ordiziak. Ateko sakea. Ez, alboko sakea, esaten nuen nik. Hortxe, alboko sakea. Ondo mugitzen baloia orain. Hortxe goitik pasa nahi zion, ez dira gai izan burutzeko, baina oraindik ere baloiarekin Ordizia mugitzen alde batetik bestera. Hortxe aurrera jarraitzen du. Tirorako autoa pasea, bigarren zutoinera, ez tiroa egin du, baina geldiketa ona. Ez zen txarra, ez zen txarra. Aukera hori. Eta kornerra izango da. Hortxe, kornera. Atera du. Ea, bigarrenen jarri nahi zuen, baina ondo bidali du kanpora orain Antiguokoko jokalariak. Aldaketa ere ikusi dugu hor. Eta alboko sakea izango da beste bat Ordiziarentzat. Hor motzean jokatu. Hortxe etxeko taldea laugarrenaren bila. Orain atzean ondo bilatu erdian pase hori, Antiguoko berreskuratu, baina bakar bakarri da, eta Ordiziarentzako izango da baloia. Ba, hortxe beste alboko sake bat atera dute etxekoek. 3-1. Aspaldian ez dugu golik ikusi. Eta orain baloia mugitzen Ordiziako taldea lehen zati honetan. Eta hortxe amaitu da lehen zatia. 3-1, esan bezala, markagailuan aspalditik ikusi dugu denbora agortuta zegoela, baina hori akatsa izan da. Hau, bi zati izaten dira, 20 minutukoak, baina jokoa gelditzen denero, denbora ere gelditu egiten da. Eta orain bai, lehenengo zatia amaitu da, 3-1, etxeko taldea aurretik. Joko aldetik ere, emaitzan ez ezik, joko aldetik ere esan genezake Ordizia nagusi dela. Partida hasieran batez ere Antiguokok baloi asko galdu ditu, asko, eta hori aprobetxatzen jakin du Ordiziak. Hortxe ikusten ditugu, lehen golaren errepikapena, baloia nola galdu duen Antiguokok, eta hortxe bigarren zutoina nola jarri duen jaurtiketa horrekin Ordiziaren lehen gola. Hor ere aukera ona izan du Antiguokoko jokalariak, baina ondo geratu du. Eta hemen bigarrena, hori ere bikaina izan da, horren aurreko pase ere ikaragarria. Eta hementxe bere atean sartu duena Ordiziako defentsak, 2-1koa izan dena. Hor esan genezake gol horren ondoren Antiguoko pixka bat esnatu dela, ez ditu hainbeste baloi galdu, pixka bat partidan sartu da, baina gero hemen ikusi dugu gol zoragarria, pasea bikaina izan da, eta hanka azpitik ere nola sartu dion atezainari 3-1ko hori jartzeko. Esan bezala, lehen zatia jokatuta, 3-1, iragarkietara joko dugu, eta segituan itzuliko gara bigarren zatiaren berri emateko. Erdi Aroko hiribilduaren inguruan hazi da Ordizia, berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aiton-amonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten Ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean ondo sustraituta etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inor atzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako pertsona bakoitza, taupada bakoitza da ederra, eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da Ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Bueno, ba, segituan hasiko da bigarren zatia, 3-1, esan bezala, Ordizia irabazten une honetan, eta hortxe bigarren zatia martxan, oraintxe bertan. Ea ba, zer ikusten dugun bigarren zati honetan, hortxe Ordizia erasora segituan, bizi jo du, eta, bueno, heltzen txarra jaurtiketa hori. Aipatuko dugu, lehen zatian aipatu dugun moduan, bueno, hor markagailuan jarrita dugula 20 minutu, denbora gelditu gabe, baina normalean areto futbolean, bi zati izaten direla 20 minutukoak, baina jokoa geratzen denero, denbora ere gelditu egiten dela, beraz, bueno, hurrengorako konponduko dugu, baina orain kontuan hartu hori, bai. Ba, hortxe, 3-1 Ordiziarentzako, alboko sakea orain Antiguokok aterako du. Eta ikusi behar bigarren zati honetan zer ikusten dugun, lehenengoan joko aldetik, baita emaitza aldetik ere, Ordizia nagusi izan da. Nahiko garbi. Eta orain behintzat markagailua irauli nahi badu, Donostiarrek beste itxura bat eman beharko dute. Baloi gutxiago galdu batez ere. Eta ea, hortxe, aipatu dugu baita ere lehen zatian, nahiko, bueno, esanguratsua edo. Ba, maskaria jarrita jokatzen ari direla jokalari batzuk. Ez dakit, pentsatzen dut, bueno, auto propio izango da, auto pertsonala noski batzuk ez daramatelako. Baina, bueno, hortxe aizu. Hortxe, jokoan orain etxeko taldea. Ondo mugitzen baloi hori, presio altua da orain Antiguokorena. Kontuz hor, atezainarentzako, atezainak, agian lehenengoan joko zuen, kontuz. Kornerra izango da, oker ez banago, bai, kornerra. Hor atezainak agian lehenengoan atera beharra zuen baloi hori, baina, bueno, kontrola egin du eta pixka bat konplikatu zaio asuntoa. Ba, hortxe, kornerra aterako du Antiguokok, aukera izan daiteke jaurtiketa egiteko, ondo tapatuta baloi hori, ondo tapatu dio, eta Antiguokorentzat baloia orain alboko sakea, lehen minutu hauek ikusten dugu, Donostiarrentzat izaten ari dela, bai orain jabetza batez ere Donostiarrentzat, eta orain baloia galdu beste bat, aukera orain Ordiziarentzat, baina bakarrik doa, itxaron egin beharko du pixka bat, hori da, eta jokoa antolatu orain atzetik. Ba, hortxe, bueno, ez du itxaron nahi izan, aurrera egin du, baina luze joan zaio kontrol hori, ateko sakea Donostiarrentzat. Hortxe, luze jokatu eskuarekin, baina berreskuratu egin du Ordiziak baloia segituan. Ez du asmatu pase horrekin atezaina, kontuz orain baloia galdu egin du, eta ez du asmatu jaurtiketa horrekin Antiguokoko jokalariak. Ezkerrarekin gaizki eman dio, eta, bueno, atetik behintzat nahiko urruti joan zaio baloi hori. Ordiziak aterako du, hortxe. Ondo bilatu orain pase hori, bikain, zabaldu eskuino galera, hortxe rotatzen hasiko dira, kontuz orain baloia galdu du, baina bi doaz bakarrik, ondo berreskuratu Ordizia baloi hori. Lehen zatian esan dugu eta orain ere aipatuko dugu, Ordiziako jokalarien kalitatea, esango nuke Antiguokoekin alderatuta, bueno, aldetxoa badagoela behintzat. Eta emaitzak erakusten duenarekin, argi dago taldean ere jokatzen badakitela. Ba, hortxe alboko sakea, Ordiziarentzat ez, Antiguokorentzat eman du epaileak. Hala? Bai? Antiguokorentzat izango da, baloi hori. Hortxe aterako du Antiguokoko 8 zenbakiak. Motzean seguraski, hortxe atzean jokatu. Baina baloia galdu dute beste behin. Ordiziarentzako baloia. Hortxe alboko saketik aterako du. 3-1 markagailuan. Oso ondo atera dira hor presiotik. Ondo itxaron orain atzean. Oso ondo jokatzen dute, taldean Ordiziako jokalariek. Hortxean Arriera baloiarekin atzean jokatu. Arrierak ere sekulako kalitatea du, ikusi besterik ez. Baina baloia galde egin dio orain jaurtiketa Antiguokorentzat aukera izan du hor, baina ez du asmatu. Hortxe ikusten dugu jaurtiketa, baina ez du kanpora bota du, batetik eskuin aldera atera zaio baloi hori. Eta hortxe luze atera du, erdira jokatu nahi zuen, baina ez du lortu. Orain Antiguoko aukera izan liteke, ea zer egiten duen, alboko sake izango da Ordiziarentzat. Hortxe atera du atezainak. Eta hortxe erori egin da orain, ez dakit. Ez du ezer adierazi epaileak, hortxe Ordizia orain erasoan. Baloia mugitzen, presio altua da Antiguokorena. Eta falta adierazi du, kasu honetan Ordiziarentzat. Hortxe, Rierak aterako du baloi hori. Esan bezala, goraipatu beharra dago. Kalitate oso oneko jokalaria dela, Ana Riera. Orain baloia galdu dute hor, etxekoek, eta epa, ia galdu dute kanpokoek ere. Orain Antiguokorentzako izango da alboko sakea. Hortxe atzean jokatu, presio altua orain, Ordiziaren partetik, bat eta bat ari dira, bakoitza bakoitza, bueno, jokalari bat batekin. Hortxe berreskuratu orain baloia ondo Ordiziak aukera zuen, baina ondo bidali du kanpora Antiguokoko defentsak. Alboko sakea izango da Ordiziarentzat, hortxe. Ondo jarri du erdian baloi hori, baina ez du, epa, ez du hor buelta ematerik izan, baloia jaurtitzeko. Eta Antiguokorentzat baloia atetik aterako du. Hortxe, ondo orain atezaina, baina ez du kontrolarekin asmatu jokalariak. Ondo atzean jokatu orain, bikain bilatu du erdian baloi hori, bakar bakarri da, eta hortxe laugarrena. Laugarren gola Ordiziarentzat, hirugarrena ere berak sartu du. Antzekoa ez, baina bueno, antzekotasun zerbait bazuen, hirugarrenak eta laugarrenak pasea bikaina izan da, eta bakar bakarrik geratu da atezainaren aurrean, hirugarrena hankazpitik sartu dio, oraingoan ezkerraldetik, baina pasea, batez ere pasea, pase horiek golak bezala dira, atezainaren aurrean, gero asmatu egin behar da, baina bueno, hortxe atezainarekin bat eta bat bakar bakarrik jartzen zaituen pase horietakoak oso garrantzitsuak izaten dira. Hortxe, orain Antiguoko jokoan sekulako pareta bikaina, gol aukera, baina ondo tapatu dio errematerako baloi hori, baina ez zen txarra, paret hori. Orain Ordizia baloia mugitzen, alde batetik bestera. Oso ondo baloia utzita, baina epa, ez du asmatu. Intentzio ona zen, baina segituan lapurtu dio baloia Antiguokoko jokalariak. Hortxe aterako du, ia kornerraren tokitik. Bikain ikusi du eta ez du ondo jaurti, baina bikaina zen baloi hori. Aukera paregabea izan du hor Antiguokok erremate on batekin sartzeko, baina ez du suabe atera zaio, suabegi akaso jaurtiketa hori, eta ez du asmatu. Alboko sakea. Hortxe motzean aprote, punterarekin eman dio, baina kanpora. Markagailu honekin Ordizia lehen postuan jarriko litzateke. Esan dugu, bi jardunaldi besterik ez direla jokatu, hau da bigarren jardunaldia. Emaitza honekin Ordizia lehenengo postuan jarriko litzateke, 6 punturekin, bi garaipen lortuta. Aurreko asteburuan Ordiziak, 3-0 garaitu zuen Laskorain, eta markagailu honekin, lehenengo postuan kokatuko litzateke bakar bakarrik, 3 puntuko errentarekin. Orain Antiguoko jarriko du baloi hori jokoan. Ondo ireki eskuina galera. Hortxe rotatzen hasiko dira. Pareta ona zen, baina intentzioa ona, baina ez du oso ondo gauzatu. Bueno, ba hortxe atera da Ane Riera berriro ere. Baloiarekin jokoa antolatzen. Pase ona, hortxe, ea zer bilatzen duten, alde egin dio baloi horrek, eta alboko saka izango da Antiguokorentzat, eta aldaketak egingo ditu Antiguokok. Gutxigatik, baina alboko saka izan da. Baloiak geldirik egon beharra du, ateratzeko, hortxe. Jokoan jarri du, presioa orain Ordiziarren partetik, baina Donostiarrentzako izango da baloia. Hortxe, luze jokatu orain, baina ez dago inor. Baloi hori erraz Ordiziaren atezaina. Aneren eskuetara. Hortxe Ordizia ondo mugitzen baloia, bizi-bizi, azkar, denborarik eman gabe, Antiguokoko jokalariei presioa behar bezala egitera iristeko. Eta, bueno, ba, Donostiarrek zerbait punturik atera nahi badute behintzat, aldatu beharra dute zerbait. 4-1 distantzia nahiko esanguratsua da, tartea, bueno, areto futbolean edo zer pasa liteke egia esan, baina, bueno, 3 goleko errenta ez da zerbait bada behintzat. Ba, hortxe Antiguoko orain erasoan, kontuz, baloia galdu gabe. Eta orain atezainari atzera. Baina aurrean jokatuko dute, ondo, etorri dira laguntza eske ari zen atezaina. Hortxe orain itxaroten, paserik ba ote zegoen begira, baina kanpora joan zaio baloi hori. Eta Ordiziak jarriko du baloia orain jokoan. Ba, bueno, bada ezpada, orain arte ikusten aritu ez bazarete gogoratuko dugu, bi zati direla, kasu honetan bigarren zatian gaude dagoeneko, 20 minutu izaten dira, baina, jokoa geratzen denero denbora ere geratu egiten dela, eta bueno, markagailuan kasu honetan gaurkoan behintzat, bueno, ez du akatsa txiki bat dugu, baina hori kontuan izan, edo baloia ateratzen denero, edo bueno, faltari balego, edo lo que sea, jokoa geratzen denean denbora ere geratu egiten dela. Hurrengorako konponduko dugu. Ba hortxe, bueno, kanpora joan zaio zuzenean alboko saketik, beraz, Ordiziarentzako izango da baloia. 4-1, bigarren zati honetan, eta, bueno, Ordizia arazo handirik gabe jokatzen ari da egia esan. Antiguoko, ez dakit, zerbait egin beharra du, zerbait atera nahi badu, baina nik uste joko aldetik ere Ordizia nagusi dela, nahiz eta 4-1 aurretik diren. Ikusiko dugu ea Antiguokok, atezain jokalari ateratzen duen ondoren, eta bostekin jokatuko duen, baina ez dakit, hori ikusi beharko da. Entrenatzailearen erabaki izango da hori, eta ikusiko dugu hutsartea eskatzen duen edo, eta atezain jokalariarekin jokatzeko autu egiten duten. Ba, baloia galdu egin du Ordiziak, ez du etekinik ateratzeko aukerarik izan, baloi hori. Eta Antiguokorentzat baloia, orain atzetik hasiko dira jokoa zabaltzen. Ondo ireki ezker hegalera. Ea, tartean bilatu nahi zuen, baina orain Ordizia lapurtu, bosgarrena iritsi daiteke etxeko taldearentzat, bigarrenera, defentsan edo kornerra izango da, Hala? Hori da, kornerra, bai, bai. Antiguokoko jokalarian jo du, hankean, horregatik joan da kanpora. Eta hortxe ikusten dugu, nola eman dion Antiguokoko jokalariari, hortxe, txek. Hankazpitik pasa zaio, baina hankan eman dio eta horregatik joan da, baloi hori kanpora. Ba, kornerra, Ordiziarentzat, aukera, hementxe. Atzetik ondo zabaldu ezker hegalera, ondo erdian bilatu, bikain sartu dio baloi hori, baina kanpora ondo atera du orain Antiguokoko jokalariak, eta beste alboko sake bat izango da, oker ez banago, edo kornera, dirudi, kornera izango da bai. Kornerra atera, ea, han Arriera hortxe baloiarekin, atzean jokatu, orain tartea du, ea zer bilatzen duen, ez dira elkar ulertu, eta baloi horrek goran jo du, beraz alboko sakea izango da. Ez du, ikusi dugu, aurpegian, ez zuela argi ikusten pase hori. Ea, orain aukera izan liteke Ordiziarentzat, bigarrenean bakar bakarri da, bera bakarrik jokatuko du, baina geldiketa ona. Beste aukera bat Ordiziarentzat, ea ba zer egiten duen, jaurti, baina kanpora. Aldaketa ikusiko dugu orain, Antiguoko taldean. Eta esan bezala ikusi beharko, ez dakit, hain zehazki zenbagarren minutuan garen, baina partida amaierara iristen ari garen heinean, Antiguokok agian planteatu beharko du atezain jokalariekin, jokatu, hau da, atezainarik gabe edo, bueno, jokalari bat izango litzateke atezaina kasu honetan, eta, bueno, superioritatean jarri nolabait kantxan, baina, bueno, esan bezala hori entrenatzailearen hautua izango da, eta ikusi beharko aukera horren alde edo kontra egiten duten. Une honetan behintzat, 4-1 Ordiziarentzako. Partida momentuz. Eta Antiguokok aterako du baloi hori. Atzen txarra, itxi atera du, kontuz hor aukera, jaurti, baina kanpora. Hortxe errepikapena. Hortxe jaurtiketa ez da oso ona izan, nahiko gaizki eman dio. Eta orain Ordizia baloia atera nahian, Antiguoko goran presionatzen, presionatzen ere jakin egin beharra dago, bestela kontraerasoan ere harrapatu ditzake. Hortxe baloia galdu orain Antiguoko kontuz. Atzean jokatu Ordiziak. Epa, hor min hartu du, ez dakit bakarrik izan den. Ez dut oso ondo ikusi, ez dakit baten batekin talka egin duen edo bakar bakarrik izan den. Aldaketa orain. Hortxe golegilea, Ordiziako golegilea bi bider, hirugarrena eta laugarrena sartu ditu. Hortxe hiru zenbakiak. Eta botea izango da, bote neutral. Ba, bai. Bote neutrala izango da. Eta, bueno, ba, ez da, nik uste dut beraiek ere ez direla ulertu. Eta, bueno, hala ere, Antiguoko baloia galdu du orain eta Ordiziarentzako izango da. Atezainak du baloia. Jokatu Anerekin, Ane hortxe baloia atera nahian, ireki eskuin hegalera. Luze orain erdia ondo bilatuz, baina berreskuratu du Antiguoko baloia. Orain atzean jokatu Ordiziak berriro ere joko antolatzeko asmotan. Ea zer bilatzen duten, ondo erdian tartea bilatu, baina ez du asmatu. Ondo lapurtu du baloia, luze joan zaio, baina ondo ekidin du baloi hori kanpora ateratzetik. Orain hortxe ezker hegalean, takoi ez pase, baina kanpora zuzen zuzenean. Ba, esan bezala, ez dirudi arrisku askorik nabaritzen ari denik Ordiziako taldea, eroso 4-1, eta bueno, Antiguokoren partetik ere ez dago beste inongo aparteko presiorik. Atezain jokalariaren hautua ere ez dute egin oraindik, ikusi beharko da egiten duten, baina oso eroso oraintxe bertan Ordiziako taldea. Nik uste nahiko bideratuta momentu honetan, ez badu aldaketarik egiten Donostiako taldeak, ba nahiko bideratuta egongo litzatekeela garaipena, baina bueno, oraindik geratzen da. Geratzen da partida, eta ikusi beharko, ba, noski Antiguokok, atezain jokalariaren hautu egiten badu, ba, ea nola defenditzen duten ordiziarrek, eta gero ere noski atezain jokalariarekin jokatzen jakin behar da. Jokatzen jakin behar da. Eta ikusi beharko. Ba, alboko sakea ordiziarentzat. Hortxe, motzean atera. Eta kontuz orain, kontraeraso izan liteke. Bakarrik doa, ondo, oso ondo, orain Ordizia defentsan. Eta oso ondo atezaina, ez dio garaiz ateratzen utzi, baloi hori kolpatu du eta eskutatik kendu dio Antiguokoko jokalariari. Hortxe, alboko sake aterako du. Eta esan bezala, zerbait aldatu beharra du Donostiako taldeak. 4-1 atzetik doaz, 3 gol bera, hortxe jaurtiketa, Beste alboko sake bat, baina kasu honetan Ordiziarentzat. Ez dakit gaizki atera duen edo. Ez dakit zer adierazi duen egia esan epaileak. Ez dakit zergatik atera duten hortik, baina bueno. Baloia jokoan. Ordizia baloiarekin hortxe. Irtenbide baten bila. Baina baloia galdu orain. Esan bezala, ikusten duzue denbora hutsean dela, baina hori gure akatsa da. Oraindik geratzen da. Denbora, hortxe orain Antiguoko erasoan. Ondo berreskuratu, baina huts egin dio, falta izango da, noski. Ordiziarentzat. Eta hor han minduta ikusten dugu, eskuin belaunetik edo. Haserre baita ere, eutsi egin baitio, garbi, eta aldaketa. Ba, segituan hortxe, baloia martxan jarriko dute berriro, baloia jokoan, presio altua orain, Antiguokorena, ikusi beharko ondo lapurtu dute, baina, ez dute asmatzen. Ba hortxe, orain Ordizia baloia, ondo atera baloia han atzetik. Orain lasai hartu beharra dute, jokoa antolatu pixka bat, hori da, atzean jokatu, ireki ezker hegalera, hortxe rotatzen hasi pixka bat. Orain Antiguoko ikusten dugu pixka bat gorago etortzen ari dela, baina hala ere, arazo handirik sortu gabe Ordiziako taldeari. Hortxe aldaketa Ordiziako taldean. Eta ikusi beharko, ez dakit zenbat geratuko den amaitzeko, baina Antiguokok atezain jokalariaren hautu egingo ote duen, hortxe zalantza. Ordizia jokatzen lasai orain, baloiarekin, ez dute inongo presarik, 4-1 etxean barkatu irabazten. Garaipen honekin lider jarriko litzateke sailkapenean, bi jardunaldi jokatuta, lehenengoan 3-0 garaitu zuten, Laskorain, eta orain, partida honetan emaitza honekin lehenengo postuan kokatuko lirateke. Oraindik ez da amaitu, noski, baina bueno, nahiko bideratuta esan bezala badirudi, joko aldetik ere ez baitago arazo handirik sortzen Donostiako taldea. Hortxe atera du alboko sakea, baina beste bat izango du. Pixka bat gertuago orain. Kornera izango da. Eta ea, asmatzen duten. Antiguokok beste gol bat sartzeko aukera duten partidan sartzeko, ze bestela pixka bat konplikatuko zaie kontua. Eta kontuz orain, presioa ondo egindakoa Ordiziaren partetik, eta baloi hori ondo tapatuta atezainak Ordiziarentzako jabetza. Ba, hortxe jokoan jarri du Ordiziak, atzetik jokatzen. Ondo bilatu du erdia, berriro ere atzera, ireki eskuin hegalera, erdian bikain bilatu, eta orain falta adierazi du uste dut. Bai, falta uste dut adierazi duela. Ba ez, bai, falta. Ba, hortxe baloia jokoan, jarriko du. Hanek ireki ezker hegalera, erdian bilatu nahi zuen, ez dute asmatu, orain Antiguokorentzat kontraeroso izan liteke. Hortxe doaz bi, hiru, baina baloia galdu, orain aukera Ordiziarentzat, berriro galdu, Antiguokok ez dira ulertu, baloia hortxe utzi dute hilda. Eta Ordizia berreskuratu du. Nik uste dut biek pentsatu dutela, bueno, besteak hartuko du, eta bueno, inork ez du hartu, beraz, hortxe hilda geratu da baloi hori. Eta kontuz, ze orain berreskuratu Antiguoko baloia, aukera izan daiteke, baina ondo kokatuak dira ordiziarrak, 2 eta 2, bikain jarrita. Orain baloia ondo mugitzen Antiguoko, baina ez dute asmatu pase horretan. Kontuz orain lapurtu du baloia, jaurti, baina erremate txarra izan da, eta hor, bueno, beste zeroa bilatzeko aukera izango lukete. 3 ziren aurrean, baina bueno, jaurtitzeko autu egin du eta ez du asmatu. Ondo orain, albo batetik bestera ikutzen, ondo geratu da keinu hori Ordiziarena. Hortxe bilatu, ez du asmatu, kontuz orain aukera izan liteke, ez zen txarra pase hori bien tartetik, baina ea baloia ez atera oraindik, eta kornerra, oker ez banago, kornerra izango da. Hara, epaileak ateko sakea eman du. Nik uste kornerra izan dela egia esan, baina bueno. Bai, zuzendu du, uste dut zuzendu duela, eh? Hor ikusiko dugu, ea. Bai, argi eta garbi kornerra izan da. Atezainak atera du eta bai, zuzendu du. Ba, hortxe kornerra, Antiguokorentzat. Ea ba, partidan sartzeko aukera duten, bikaina jaurtiketa, epa, alde egin dio momentu batean atezainari baloi horrek eskuetatik, irrist egin dio, baina eskerrak ondo utzi dio, buelta eman du azkar, bixi-bixi erreakzionatu du, baina ikusten dugu hor, baloia hoi, epa, postean, uste dut zutoinan eman duela, eta ondoren bueltan ondo hartu du, ondo bildu du eskuetan. Ba, markagailua ez da mugitzen beraz, 4-1, une honetan. Etxeko taldearentzat. Hortxe, baloiarekin. Ordizia, ondo mugitzen orain. Oso ona pase hori, bi dira, bigarren zutoinera bilatu beharko luke, ez jaurtitzeko aukera egin du, ez zen txarra, nik uste atezainak bigarren zutoinerako pasea espero zuela, baina hortxe ikusten dugu, atezaina, bueno, lehenengo zutoin hori ere ondo tapatzen ari zen. Ba, kornerra atera du Ordiziak, bixi-bixi jarri du jokoan, hortxe tartea badu botatzeko, baina ez du jaurtitzeko aukera egin. Hor bai, baina kanpora. Hortxe Ainararen jaurtiketa kanpora joan da, hementxe ikusiko dugu. Punterarekin eman dio, baina atearen eskuinaldera joan zaio baloi hori. Orain alboko sakea Antiguokorentzat. Anek Ordiziarentzat eskatzen zuen, baina ez, epaileak Donostiarrentzat eman du. Hortxe atera baloi hori, ondo presionatu du orain eta berreskuratu baloia bikain Ane Garmendiaren eskuetara. Azkar, bizi atera du baloi hori. Bueno, presioaren zertxobait altuagoa da Donostiarrena, baina esan bezala ez dira arazo asko sortzen ari, Ordiziako taldean. 4-1, ez du itxurarik asko aldatuko denik joko aldetik Donostiarren jokoa, baina bueno, Ordizia orain baloiarekin ikusi beharko ea, bosgarrena beren bila. Hortxe aukera du, bikaina zen pase hori, bakar bakarrik zen, eta orain kontraerasoa orain, Antiguokorentzat bakar bakarrik, atearen aurrean ikusi behar, baina, bueno. Ba, errematea ez dakit, azkar egin ote duen, ze metroak bazituen oraindik, metrotxo pare bat edo, behintzat, atezainarekin buruz buru jartzeko, baina bueno, ez dakit, jaurtitzeko autu egin du, eta kornera izango da Donostiarrentzat. Ba, bueno, ez dirudi, bueno, kanpora Ordiziarentzako baloi hori, ez dirudi esan bezala, atezain jokalariaren autua egingo duenik, nik uste partida laster amaituko dela, eta ikusi bezala, ez du momentuz entrenatzaileak ez du txarterik eskatu, ez da ezer antzekorik ere, beraz, bueno, esan bezala, atezain jokalariarekin ere jokatzeko jakin behar da jokatzen, eta bueno, agian, ez dute asko entrenatu edo, bueno, batzuetan kalterako izaten da. Jokatzen ez badakizu atezain jokalariarekin, batzutan hobe izaten da ez jokatu, eta holaxe mantendu, gauzak gaizki egitea baino. Ze hor gero ere aldeak asko zabaldu daitezke, gauzak gaizki egin egiten badituzu. Ba, hortxe Antiguokok orain baloia galdu, bakar bakarrik da, jaurti egingo du, epa, eskuan eman dio, baina bueno, ez dakit, aurpegi aurrean zituen edo txartel, ez dakit txartel atera dion, ez dugu ikusi. Baina, bueno, bixi-bixi atera du. Epa, epaileari ez du denborarik ere eman, kantxatik ateratzeko. Hortxe, Anei, baloiarekin. Ordiziaren aktitudea batez ere, bueno, txalotzekoa, 4-1 irabazten, baina segitzen dute, jarraitzen dute. Gogoekin, bixi-bixi mugitzen, falta alboko sakea, baina segituan ateratzen dute baloia. Bueno, jokatzeko gogoa dutela eta nabari da gustura ari direla jokatzen. Ba, hortxe, alboko sakea. Etxeko taldearentzat, 4-1. Garaipena gero eta gertuago etxeko taldearentzat. Esan bezala lider jarriko lirateke bi jardunaldi jokatuta 6 punturekin. Eta hurrengo asteburuan jokatuko lukete Anoetaren aurka etxetik kanpo. Eta hortxe, amaitu da partida, amaitu da 4-1, garaipen nahiko erosoa esan genezake Ordiziarentzat. Antiguokok ezer gutxi egin ahal izan du. Eta esan bezala, esaten ari ginena, oraintxe lider jarriko da, sailkapeneko buruan, sailkapeneko lehen postuan Ordizia jarriko da, 6 punturekin. Eta esan bezala, hurrengo asteburuan esaten ari ginen Anoetaren aurka jokatuko duela, etxetik kanpo. Gogoratuko dugu Anoetak 0-7 galdu zuela Antiguokoren aurka, beraz teorian Ordiziak irabazi beharko luke, baina claro, noski hori gero kantxa faktoreak eta eragina ere izaten du, eta ikusi beharko. Eta bestetik, Antiguokok aurreko partida esan dugu irabazi egin zuela, 0-7, orain galdu egin du, beraz ikusi beharko, bigarren edo hirugarren kokatzen den, ez dakit beste Anoeta eta Laskorainen arteko partidan zer gertatu ote den. <clears throat> Baina hori, Antiguokok Laskorainen aurka jokatuko du datorren asteburuan. Eta Ordiziak Anoetaren aurka, Ordiziak etxetik kanpo. Hortxe ikusten ditugu, golak. Hori laugarrena izan da, oker ez banago. Hortxe aukerak izan ditu Ordiziak, aldeak are gehiago zabaltzeko. Baina, egia esan Ordiziak ere ez zuen behar askorik, 4-1 jokoan eroso zibilien, arazo asko ez ditu sartu Antiguokok, Donostiako taldeak, beraz, nahiko garaipen erosoa esan bezala. 4-1 partida amaituta, Ordizia lider kokatu da 6 punturekin, gu bagoaz, hurrengo astean itzuliko gara gauza gehiagorekin, beraz, ondo izan eta asteburuan, gero arte. Erdi Aroko hiribilduaren inguruan hazi da Ordizia, berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aiton-amonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten Ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean ondo sustraituta etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inor atzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako pertsona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da Ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.